Photoshopekin egindako pankartak, Skype bidezko asanbladak, Google Docsekin egindako komunikatuak. Sareak eta teknologia berriek aktivismoa aldatu dute. Sare sozialak izaterako, erabilera pertsonalerako ezezik, iritzi politiko eta sozialak zabaltzeko ere balio dezakete. Feminismoak ere hartu du haien testigua. Iberoamerikako emakumeen hilketak salatzen dituzten horretatik hasi eta aldarri feministak egiteko umorea erabiltzen duten horretara. Euskal blogosferatik pasatuta. Munduko feminista guztiak borroka berdinera konektatuz.